Badira ja urte batzuk, eskualde ezberdinetako udaletxetako eskola kirola kontseiluetan aurrei eskaintzen zaien eskola kirolaren inguruan hausnarketa bat egin beharra identifikatua zegoela. Bai esan daiteke adibidez, Zumaia Zestoa eta Izarrazabalek osatzen dugun eskola kirol kontseiluan, Gipuzkoara joateko lehiaketaren parte hartze hori bertan bera ustea erabaki genula. Hori lehen pausoa izan zen. Zumaiako udala, Oinerrin, herri hezitzailean sarian sartu zanean, kontura ginen ja herri askotan, eskola kirola eraldatzen hasita zeudela. Eta, klaro, ikusita, hemen bertan ere, eskola kirolan kontseiluan hausnarketa baten berra ikuste zuela, alde batetik hezkuntzakoak eta kiroletakoak bestetik elkartuta, prozesu horri bultzada ematia erabaki genuen. Udaletxetako teknikari ezberdinek, kirola, hezkuntza eta euskara teknikariek erramienta ezberdinak gauzatuara zituzten identifikazio prozesu hortan aurrera jarraitzeko. Lortutako datuetatik egun lanean ari gara oraindikan. Eskola kiroleko kontseiluak bultzatuta erabaki izan hezkuntza komunitate osoaren iritzia jasotzea galdetegi batzuen bitartez. Galdetegiak prestatu ziren aurrei, gurasoei, zuzendaritza taldeei, guraso elkartiei, monitorei eta klubei pasa ahal izateko. Pasa ziren 2021ko martxoan eta jaso ziren guztira 660 erantzun inguru. Bertan azaldu ziren ondorio nagusiak izan ziren alde batetik lehiari kendu nahi zitzaiola pisua edo modu hezigarri batean kudeatu behar zala. Bestetik kirol modalidadeak ere zabaldu nahi zirela eta ez hiru kirol nagusitan zentratzea eskaintza. Baloreetan oinarritu nahi zala eskaintza, hau da lagunartekotasuna, empatia, inklusioa eta bar, eta baita monitoren formazioa indartu nahi zela. Hortaz jabetuta, klubekin ere bilera bat egin zen eta pixka eta adierazi zitzaien hau dana. Orduan definitu da abendura bitarte, definitu ditugu kirol ezberdinak, proba egin ahal izateko, bertan ez die partidu luzeak izango die gehiago, talde batekin baino gehiago norgehiagoka eta emaitzak ez du garrantzirik izango. Pandemia eta hezkuntzan protokoloekin Zumaiako bi eskolak alde batetik da bestia bestetik izangoa. Zumaiako herri eskolan burutuko eskola kirola eta Zumaienak Zumaienan. Orduan oikian ingo du, eta Arrua eta Izarrazabal aurten ez du parte hartuko, ezin baitu honea etorri. Urteak zebako izen ematia da, lehen urtean hasi izan multikirola formatuan eta aurten segiko dugu, eta printzipioz aurrerantzian ere berdin jarraituko du. Orduan izen ematia hasieratik bukaeraino izangoa eta tartean dauden kirol guztiak eta saio guztiak iteko aukera izango dugu. Astian zehar ostiral arratzaldetan gure kasuan, Zumaienan kasuan pare bat ostegun ostiral izango dute. Eta gero asteburutan kirol ezberdina probatzeko aukera, lehenoko eskubaloi, futbol da saskiraloi alde batea utziz, horiek landuko ditue, baina beste kirol gehi ore bai. Oikiako eskolan, eskola txiki bezala, beharrezkoa ikusten gendun planteamendu berri bat egitea eskola kirola martxan jartzeko. Orain arte gure ikasleak Zumaiara jaisten ziren eta herri eskolako aurrekin elkartze ziren jarduera desberdinak egiteko. Gaur egun pandemia dela eta hori ezinezkoa denez, oikian bertan egitea erabaki dugu. Antolaketa aldetik eskola berriko instalazioak erabiliko dituzte eta bertako herriko bi gazte izango dituzte monitore bezala. Saioak ostiraletan egingo dira, arratsaldean eta larunbat goizietan. Topaketak antolatuz gurasoen laguntzarekin. Hasieratik gure helburu nagusia eskola kirola martxan jartzea izan da eta antolaketa berri honekin aukera ona ematen dela iruditzen zaigu. Jungo gara ebaluatzen eta baloratzen ze moduz ari gara eraldaketa honekin eta urtarriletik aurrea ajusteak egingo dira eta jungo gara hobekuntzak txertatzen.